Kaixo denoi, ongi etorri. Bideo honekin hasi egingo gara beraz, lan egiten proposatzen dugun MOOC ikastaro honetan. Eszenatoki berriak ikasketa digitalerako hori da gure titulua. Nere buruari galdetuko banio zein izan liteken abiapunturik egokiena martxan jartzeko honen inguruan, nire erantzuna erresa da, Web 2.0. Nire ustetan hemen jaio izan da oain gugana heltzen ari dan prozesua. Eta hasi egiten da, oin dela gutxi, 2005 urtean, horren bueltan, pini egiten dugu abia puntua. Eta lehenengo urratza, 2006 urtean, aurkitu egiten dugu, ja famatua egindan Time aldizkariak eskaini egin zigun azala urte hartan abenduan. Zeinetan, lehenengoz, aldizkari horrek, pertsona bat izendatu beharrean urteko personaia kolektibo handi bati zeinaratu egiten dio. Guri, internautoi, guk lortu egiten badegu, guk sortu egiten badegu, guk eratu egiten badegu gure mundua Web 2.0-aren mundu honetan. Baina honetan pentsatu alizateko kontutan hartzea aurreko lanak oso interesantea da baita ere, eta adibide giza, gustatzen zaite ekartzea adibide Weinbergerrek nabarmen leheno 2002 urtean proposatu zuen irudi polita. Proposatu zuen web, aurkeztu egiten zuen web ulertzeko modu egoki bat, gero arrakasta, gero izugarrizko influentzia izan zula Web 2.0-ren munduaren sorrera honetan. Interesgarria da, ez bakarrikan bere liburua baizikan eta berezik interesgarria da, garai hartan 10 urte zituen bere alabarentzako idatzi zuen aur berzioa. Ura bai biziki komendatzen dut dala irakurtzeko, bertan seinalatu egiten du web berarentzako, internet garai hartan berarentzako zala, herriko plaza bat bezala zeinetan bakoitzak nahi zuena egiten zuela, irakurri, bideoak bilatu, bidaiak prestatu, baino guztiok elkartu egiten ginela plaza txiki horretan, lego bat bezala ulertu egin berzala internet, eta bakoitzak erabili egiten zuen, behar zuen gauzetarako lego horren elementuren bat edo beste. Seguranikan ez da egongo modurik egokiena azaltzeko zer dan Web 2.0 dituen aplikazio guztiekin. Jakina ezagutu beharra dago, O'Reilly jaunak 2005 urtean idatzi egin zuen manifiestua, nolabait zeinetan bere buruari galdetxo egiten dion zertan datzan, zer da Web 2.0. Eta markatu egiten ditu zeintzuk diran ezaugarririk garrantzitsuenak, importantenak, hemen aipatu egiten dituenak. Lehena, importantena niretzat onoko hau da. Web ulertu beharra dago plataforma bezala. Plataforma bezala zeinetan elkartu egiten garen urrengo diapositibak azaltzen duen bezala edukasturri zor diogu diapositiba hau, eszenatoki bat, plataforma bat zeinetan elkartu egiten gara usuarioak, zerbitzuak, medioak, herramienta guztiak sortzen gure artean izugarrizko konversazio bat, bai? Bertan parte hartu egiten dugu, bertan elkar komunikatu egiten dugu. Askotan ere ikasleek galdetu egiten diaten zertan garrantzitsuena 2.0 mugimendu honetan, eta nik beti jarri egiten diet transparentziaura. Is the people stupid. Gu geu gara lehenengoz importantenak, eta produktu onak, irabazi egiten duten produktua jaio, eta irabazi egiten dute pertsonengan zentratu egiten dialako, eta ez dute behartzen pertsonak zerbitzuetan amoldatzen egokitzen. Ideia hau, ez da berria, hemen ekartzen dugu adibidea, oain urte batzuk baditu, eta pertsona honek garatu egiten zuen produktu teknologiko bati esker esan egin zuen. Baina ez da pertsona bakarra, modu individual batez hartua, baizikan eta komunidadeare hartu beharra dago. Horrela ikusten dugu, nola momentu horretan, San Franciscon egiten den esporika hundienean, baeguan oaindikan mai bat, toki bat zeinetan hitz egiten zen asunto honetaz, zeinetan aipatu egiten den problemarik importantena gaur egunean webean soziala da, ez da teknologikoa, eta prestatu behar ditugula gure produktuak, digitalki kompetenteak diren usuarioentzako.
Baina ez bakarrikan pertsonak, horretan bertan ikusi egiten dugu komunitateare kontutan hartu egin beharra dugu. Komunitateak dakar berarekin, sare sozialen hazkundea, tsunamia esan genezake, eta honek berarekin ekarri dituen aldaketa guztiak. Mundu horretan jolastu egiten gara. Eta mundu horretan jolasten lortu egiten dugu, horren beste gustatzen zaidan, irudi hori agertarazten, lore bat balitz bezala, adierazi egin nahi duela internet osua, zeinetan nor bere gogoko ditun aplikazioak, nor bere gogoko ditun sare sozialekin parte hartu egiten du elkarrizketa zabal baten, distribuida baten, zeinetan posible dan komunitateak sortu eta norberaren garapen personala ere egokitu eta garatu. Hauxe da abia puntuan niretzako, hemendikan, oraindikan edaten ari gara, eta nik ere esan beharko dizuet ongi etorri zuen mundura, web 2.0 mundura. Eskerrik asko.